Kaixo, badakizunez, formulazio ez-organikoaren oinarrian oxigenoa eta hidrogenoa daude. Ikusiko dugu oxigenoak zergatik erabiltzen duen -2 valentzia eta hidrogenoak zergatik erabiltzen duen -1 valentzia. Hasiko gara, adibiderik errazenarekin, hidrogenoak elektroi bakar bat dauka, orduan bere konfigurazio atomikoa bat S1 da, bere orbital diagrama izango da hau, eta bikoterik gabe usteko daukan elektroi bakarra hau izango da. Orduan, bakarrik edukiko du bikoterik gabeko elektroi bat. Oxigenoaren kasuan, oxigenoak 8 elektroi ditu bere konfigurazio elektronikoan, eta bat S2, bi S2, bi P, ametago bi eta bi lau, eta lau 8. Bere konfigurazio elektronikotik bere orbital diagrama marrazten badaukagu gora behera, bat S2, bi S2 gora behera, eta bi P lau, bat, bi, hiru, eta lau. Oxigenoak bakarrik ditu bi elektroi bikoterik gabe, eta bere azkenengo energia maila N berdin bi denez, existitu daitezken orbital bakarrak badira L berdin 0 eta L berdin 1, S eta P motatako orbitalak. Ezin danez existitu D motatako orbitala, ezin dugu kloroaren kasuan bezala elektroi hau kitxikatu edo elektroi hau kitxikatu. Bakarrik existitzen dalako orbital hau oxigenoaren kasuan. Hortaz, bakarrik eduki ditzake bi elektroi bikoterik gabe, bat eta bi, eta bere valentzia bi izango.